Kaixo sexy kuadria, zer modu zaudete? Bueno, gaurko eta oraingo bideoa izango da azkar-azkarra, gaur ez da bideo luzerik izango. Soilik pasatzen naiz hemendikan esateko gaur ez dagoela bideorik, bere horretan, hau bideo bat da, baina ez dago ez editatua ez ezer, ze gauza bat kontatu nahi dizuet. Bueno, orain hasiko naiz prestatzen badugulako kursalen ekitaldi bat, aurre estrenaldi batetara goaz, hainbat eduki sortzaile tartean ni eta superpozik nago horrekin, baina hau etzen kontatzera ni joana. Baizik eta bihar, martxoak 19, atarratzetik abiatuko da zer gure korrika maitea, 2 urtetan behin duguna, ospatzen duguna, emozionatzen garena, eta hori dela eta nire ekarpena egin nahi izan diot, nola? Nik egiten dakidana egiten. Korrika egiten, badakizue nire zaidala gustatzen. Hala ere, korrikan baino ez dut korrika egiten. Baina hori ikusiko duzue, akaso datorren astean zehar. Baina, zer egiten dakit? Edukia sortzen, eta hori egingo dut. Beraz, bihar, atxaldeko 7:00-tik 8:00 zuzeneko berezia egongo da nire Twitch kanalean, nire YouTubeko kanalean, hau da, hemen ere, eta saiatuko naiz ere ea TikToken, hau da, 3 plataforma hauetan, aldi berean emititzeko aukera dudan. Orduan, apuntatu, bihar, hementxe, atxaldeko 7:00 itxaroten zaituztet, korrikaren hasiera komentatzeko, eta ojo, ze agian, ojala, baditugu bertako irudiak, ez zuzeneko konexioa, ze badakizue ni pixkat desastra naizela. Eta hau azkenerako bukaerarako utzi dudanez, ez dut lortu zuzeneko konexiorik egotea. Ojala, korrika irauten duen bitartean izatea. Baina, bueno, bihar izango ditugu irudiak, izango ditugu komentatzeko gauza asko, eta gainera ez naiz bakarrik egongo. Zen nirekin batera, egun hauetan zehar, saiatuko naiz, ekartzen, gonbidatzen, eduki sortzaile ezberdinak, bai oraingoak, agian ezagunagoak direnak, eta ez hain ezagunak direnak, hau da. Ni hasi nintzenetik orain arte bidean topatu ditudan lagun eta ezagunak. Beraz, apuntatu, bai, bihar 7:00 kanal honetan, edo nire Twitcheko kanalean, badugu hitzordua korrika komentatzen egongo garelako. Beraz, arpidetu zaitezte kanal honetara, eta bihar arte.